Ander Ganzabal, zorionak bigarren postua, lehenengoa izan ziteke, ez da izan, eta aldere bigarren postu bat zuretzat ere pozgarri izango dana, ez? Bai, azkenien hilabetetxu bete egon gara edo lango zoze, apur bete entrenetan egon garana karreran demostro ezinik, da posik barriro karreran emaitza honak eta maila ona ematiegaz, ez? Nola joan da eguna, lau iritsi zeat helmugaraino, baina lehenagotik bilbide gogorra, luzea eta mugimendu askorekin izan dezue. Bai, lehenengo buelta bukatu danien, bigarrenan hasikeran, 19 edo 17 inguru joan gara, tartien ekipoko 3, Imanol da Oierregaz, da, hor aurrien erreleboa emoten pasetan, da oso ondo, azkenien bastante fresko mantendu gara, atxien baino beto da diferentziegaz pase dugu lehenengo portue, da freskoago azkenerako, ez? Pizkanaka ari zara lasterketen lehian sartzen, ez? Bai, kontuan hartu da gaur bere aurrean ibiltzen dizen asko falta dizela eta horrek beste hori aukera gehiago emateozku emaitzenetan eta lasterketen borrokan ibiltzeko, ez? Zorionak, Ander. Bale, mila esker.